hori, baina mendira joan nahi ezin dabil. Urrengo neguan behar bada ez da ikatzik izango. Eta berak ere, agur eta hor egin nahi dio Jesus Haurtxo Jaio Berriari. Begira, Haurtxo Hiru Erregeak. Bakoitzak pape bana duela. Hiru errege baietzekari pilota eta baloia errealeko trajea eta bategidun kamioia gaurroera goizkoan daitezen badaukagu arrazoia baina ezaztu xalan jartzeaz ardoa eta burroia baina ezaztu xalan jartzeaz ardoa eta burroia. Hala zagirela. Minitatik sartzerakoan zer nolako ganbila ta behin sartzean hasiko dira